Ya pandemia ahora ya, pues explicar todo el piscat, pulirse, ser ahí ni un lado, ahora pues no la hago. Perdón. Orduan, ba, bueno, azkenen egoera hau danoi harrapau zugun de sorpresa, eta oain arte izan da egoera bat inurtez dira aurrein, eta danok aurkitu guen pixka ba, bezgabe, ezin erantzun hon bat eman, eta ba, bueno, azkarrare ez. Guri dago gugunez, ba, gure gure egun orokortasuko lana erabat aldau zen, kirofano bihurtu ziren ziu, zainketa intesio komunitatek, pues, la realidad eta gaixo onkologiko bakarrik operatu genitun eta horiek pues, ezoiko egoeratan konsulta baita telematiko kizalatea bihurtu ziren, gero nien pixka laguntzen parantzitzenitzako lankidei eta gero baita ba, dikien batzorde bilerak eta hori dana, ba, gainintzuko dituzela ba, bertan bera gelditu ziren. Gaur egun gare mas o menos eguneroko aktivitatekin, baina oaino ba, hainbat mugakin eta itxaro zerren da ba, oaino berreskuratzen ba, izan dako atzerapena egoeran gatik. Gure Espainiko zirujabaren elkartei bost fase definitzeitu aktivitate kirurgiko dago gionez. Pandemia okerrez egon garaien gure fasea hirugarrena izan zen, porque ze larrialdik eta gaixo onkologiko kooperatzen egon ginen, nahiz da ingresok da, ba, bueno, bosgarren fasen de egon ziren. Hori, hasi eran ze gertatu zen, ba, dana beteta zehola, kirofano mugota zehela, eta gero, ba, bueno, mantzizki gute zirujoan elkartetion, ba, horiku batzuk orokorrak, ba, azken norbean babesa eta taldena, gero, pazienten ongizalea bermatu hartzea da, eta gero, ba, operautako danai, ba, bintzat PCR froga inbagaz zaiela. PCR froga ezin bali mazarin, ba, bueno, antigeno, antigorputzek, eta gero batez eskanerra, jake kirofanari jozten ia paziente danak eskanerra edo, bueno, imagen irudi froga bat dute, orduan, ba, rekomendazioa zen, taktoraziko bat idea. Eta gero ia zehatza, pues, bakoitza ari dago gionak, oain ikusiko itxeu bata besteki. Larrialdietako gaixok, bueno, danak operatu genitun etorri dizienak, kirofanoa, pazientea operatzea esartzen ziren bakarrik beharrezkoa zen jendea eta gainontzeko kanpon gelditzen ziren. Hoi esan dako, COVID-a batzutan sintoma digestibo batzutan eman orduan diagnostiko diferentzia inberra zen eta PCR-a ezin balima zen, benetan oso larri balima zen pazientea bat taktoraziko aitezitzaion, sensibilitate eta espezibilitatea handia zeukelako hori bai. Eta gero, bat, segun ze gaixotan, ba, baldin bazen apendizitis incipiente edo behazen xixkun inflamazio infekzioa baita hasi berri, ba, baloratu hartzen, aberra antibiotiko okien ondo jutea lehiken edo ez. Eta gero, teknika kirurgikoa, bai, ontzan, rekomendazioa, laparoskopia ez erabiltzena, askotako arazo langatio, baina azkenen gero ikusi izan irikita edo laparoskopia bidez ondo zerela eta azkenen oberen, paziententzako oberen aukeratu dartzen. Gero pazientea ingreson zehar COVID-akin infektatzen malen mazan, ba, bueno, ez dago la artikulon bat edo evidenzian bat esaten donik, okertu iten donik posoperatoria. Orduan, diagrama paziente urgente baten, oso, la realitzeko paziente baten, pues, izango zen, haber alde un PCR azkarrain, ez eman, ba, eskanerra, eta gero, positibo alima da, eta sospetxaga nolko, ba, lehenengo balora, haber tratamen antibiotikokin ondo jutea diken, eta ezin balin bada, ba, bez, individualeko protekzioko zeak jarri, eta opera, gero, komentako dela ze suposatzen norri. Hemen pixkatko dispositibo gira gokinez diagraman esan dakoa. Gero,
Trendelenbur batzutan jartzen dut kirofanon, ba, bueno, guri errezteko teknika, eta, bueno, nola, paziente guztik konsideratzen ziren positibo, orduan nahita negatibo izan pazientia operago aurretio, pues, ezin zan luzau postura hori, porque azten den arnazketa komprometituta zen. Tentakmen eta tamiz dira da teknika batzuk ondestetio egiten dienak, baita, bueno, ekiditea zen rekomendauta, aerosolan gatik eta horreoteaz dukelako biruse, eta, bueno, gero zen, gero espekatuko dela pixkatu beto, epie da nola jartzen denun, eta zemar da jartzeko. Hemen gure aktibitate kirurgikoa ikusteko ba, benetan zenbateko ba, reperkusioa izan genuen, ba, adibidez, apirile 2019 operatu dituen 260 paziente eta gero ja COVID pandemian sartuta, 28 besteik ez. Eta ba, zemei dagokionez horiek izan ziela programatuk etxeak nintziela bertan, pues, ziena paziente ezin ziena atzea, oda bastante sintomatiko zena, ba, bakarra izan zen operatutakoa. Konsulta telematiko bihurtu ziren, bai egia da norbeak bere asteroko konsulta rebisatzen zola, eta pazienteek sailkatzen zitula, eta sailkatutako pazienteia bakarrik ikusten ziren, ba, azken ziren operau beharreko. Eta gero batzorde baita, pues, hasiera baita bertan bera gelditu ziren, nago pixkanaka, ba, bueno, lan talde minimokin pixka baita jungine lan aite. Barra medikuntzako lankidei baita ginen laguntzen, ba, bat dibrezaren antirofano gabe edo, ba, planta pasatzen, eskau barreko frogak eskatzen, familikin entzeiten, da, bueno, pues, altzutenen, ba, algerunen mintza bai laguntzen. Guardiak, ba, pixkat gehitu intzien gure zerbitzun, presentziara izan ziren Txagurtxuta Santiago, eta gero lokalizatu Vitas ospitaleko gaixoentzako. Bitaseko gaixok izan ziren onkologiko uzi behar zuenak egin posoperatorio inmediato, horiek azkenen ba, bermatzeko uzi garbi bat Santiago operatu garren hitz izan Vitas ospitalekin da hor operatzen ziren. Eta hor dut azkenen, hori, ziren paziente zirugia handikin, hor dut, da, bueno, lokalizaba jarri zan, bai entzako. Kirofano idaukien ez txarrutxe makarek larrialik ginen operatzen, Santiago programatu eta larrialik, eta bitasen, pues, hori izan dako. Eta gero, ba, guri daukien ez, pues, azkenen, ba, jarri infekziok da egoiaretan izan ziren uniko 40, eta azkenetan uniko 20. Bueno, orain nire txanda, bueno, Maria berez bizitzuen pandemiaren gara itxarrenak nik, bueno, erre bat guztiak berando gozartu ginen lan ere, orduan nik itxin dugu, ba, orain txe bertan nola dauden, orain txen bertan nola funtzionatzen dugun, eta orain txe bertan nola aldatu den, ba, bueno, eguneroko lan. Lehenik eta hemen, ba, bueno, kontsultekin orain txe bertan guzti presentzialak dira, azkenean, bueno, batez ere lehenengo kontsultetan beharrezkoak dira miaketak, adibidez herniekin edo zirukia txikiekin, ba, bueno, azkenean ikusi behar da zer dagoen, operatu behar den, edo ez, edo bueno, esploratu behar denez, miaketak dira egin behar denez, ba, bueno, guzti presentziarak dira kontsulta. Berez, ba, bueno, pandemian gertatu baino lehen iaia berdina, momentuz ez daukagu ia itxaron zerrendarik, bueno, egun batzuetakoa, duan zentzu horretan eragina nahiko txiki izan da. Gero, bueno, pandemia eta azita baino lehen, berez ez genituen erabiltzen kontsulta presentzialak, bat zeuden, oza, tresna hor zegoen, baina ez genuen erabiltzen. Pandemian hasi genuen ez dena ez presentziala egiten, ba, gaur egun, nola, bueno, igual hau da alde positibo bat edo ez dakit nola esan, baina, bueno, tresna hau ezagutu genuen ez eta erabiltzen hasi genuen ez, ba, bueno, orain txe bertan erabiltzen dugu normalean
ba, bueno, igual ya betero hogeita hamar, hogeita hamapiko kontutu presentziala ditugu, pandemia eta hasi baino lehen ez genituen zerbait. Orduan, ba, bueno, zentzu horretan, ba, hasi gara bila da ditzen. Eta, bueno, gaur egun, jende guztia bezala, oinarrezko babes neurriak erabiltzen ditugu kontsultan, eta ez dago eragin handirik, miaketa berdina, dena berdin. Programatutako kirofanoetan, ba, bueno, orain txibertan, ebakuntza guztiak egiten dira, salbo ezpenin gabe, duela hilabete bat edo horrela egon zen, bueno, pixka bat, ola txiki bat, eta bertan ebakuntza batzuk gelditu ziren, baina, bueno, izan zen oso denbora gutxi, ezakit, aste bat edo bi, oso gutxi, orain txibertan den egiten da, salbo ezpenin gabe. Protokoloa, bueno, meiko erraza da, PCR-a egiten da bi egun lehenago, paziente guztiei, salbuespen makarra da COVID azken hiru hilabetetan pasatu dutena, beste guztiak egiten zaie PCR, positiboa bada, bueno, ebakuntza bertan bera usten da, eta beste egun batera pasatzen da, normalean, ba, bueno, nahiz eta onkologiko bat izatea oso, osa, denbora gutxi pasa behar dena, eta normalean, bueno, ez dakit askotan gertatzen den, baina normalean positibo bat gertatzen bada, bertan berezten da, eta beste momentu bat egingo da. Kirofanoan, ba, bueno, igual nabartzen dugun aldaketa nabariena edo da anestesitek ez pilera bertzen dute erentu batzeko, baina gu berez operatzeko ez dugu ester ez berdin erentzen, ba, bueno, maskarilla hon bat, eta baina esko bat ez neurriak, baina ez dugu EPI erabiltzen, NPE erabiltzen edo SDS erabiltzen. Karrik, anestesistik erabiltzen dutena. Beste da egitena, norma. Eta, bueno, bai, tresna batzuetan erabiltzen dira filtro batzuk, laparoskopian edo respiradorean, baina horrez aparte ez. Gero, plantetan, beste zerbitzuetan bezala, oinarrizko babes neurriak, ez dago ezer oso ezberdina, bueno, berriz bakarrik PCR egiten dugula bost ezti egunero, paziente bat bakuntza egiten bazaio, bi egun lehenago PCR duenez, ba egiten da ingreso eta bost egunetan gero, eta gero astero egiten da beste PCR bat, kontrola, bueno, kontrol bezala. Bai, bueno, nahiko kontu zibiltzen gara, azkenean, ba, bueno, paziente batzuk ingresatzen dira larriletatik plantara, edo beste paziente batzuk dira, ez dakit, ez beste zerbitzu batekoak, bapatean aurkitzen zaie zeo zer kirurgikoa dena, eta gure plantara pasatzen dira, edo ebakuntza egitera pasatzen dugu, orduan, beti kontu zizan behar duz, azkenean, kirofanora sartzen den paziente guztia berdin dio nongoa den, larrialdetakoak edo plantetakoak edo berdin dio, PCR negatibo bat izan behar dut. Nahiz eta plantako izan, azken PCR bat, igual bost egunen aurrekoa bada, beste PCR bat egin behar da. Igual da bi, kontu gehiagorekin ibili behar dugu kontua, baina horrez aparte dena beti bezalako gutxi gola behar. Eta gero, bueno, uste dut, gaur egun eragin handiena edo ezberdintasuna nabarienak larrieldetan daude. Orduan, berez pazienteak beti bezala ikusten dugu, oinarrizko babes neurriekin, bueno, betikoa positibo, bueno, edo eremu zikinean badago larrieldetan, ba, epi batekin, eremu garbien badago, ba, bueno, bai oinarrizko babes neurriekin, maskarilla eta guanteak eta normala. Eta, bueno, batzutan, larrietan egiten ditu zenbat prozedurak edo, ba, direz, abzesuak drenatu, zendaketak egin, zauriak zendatu, horrelakoa, egiten du PCR gabe, artenean da larrietan, denbora oso motxarekin, pazientea berez ez da jartzen kirofano batera, egiten dugu kontsulta, baduan, denbora oso txikia denez, esposizioa oso txikia denez, ba, bueno, azkenean ez da beharrezkoa PCR bat egitea. Baina, operatu behar da. Ba, bueno, honetan da, uste dut, gaur egun nabaritzen dugun aldaketa handiena. Berez, kontu handiarekin egon behar gara, eta esan dugan bezala, kirofano batera sartzen den paziente bakoitza, PCR negatiboa bat izan behar du, nahiz eta, bueno, salbuespena hori, azken hiru hilabetetan COVID-a pasatu duela.
Orduan, operatu behar bada, lehenengo aldera zinda, benetazko larrialdia da, PCR atera eta zuzen den kirofanoa, oza, benetazko larrialdia bada, PCR ateratzen dugu, baina ez dugu itxuiten zen den emaitza. Ba, zuzen den joten gara, bidez, dakit. Politrauma bat, batzo bat afortuta da gola, sepsis oso, oso importante batekin, eta normalen pazitean ezin du itxanon denbora nahikoa PCR-en emaitza ateratzeko, orduan zuzen den joten gara. Orain ez azalduko dizuet, baina orain hori pixka aldatzen dago, baina bueno, berez hori izten ideia. Orduan, itxaron, benetazko larri handia bada, itxaron ezin badu, zuzenen kirofanora. Epi jarri eta gutxienez bakuntza hazi positibo izango baliz bezala, eta emaitza ligatzen denean, ba, epirekin jarraitu edo ken. Normalean, ba, bueno, ziru jaumentzako, pixak, bueno, eta garbituta dagoen erizentzako, pixkat latoz bat, azkena ezin dugu kendu epiz, goian daukagu bat da eta dena, gero erakutsiko dizuet nola den, baina berez, ba, bueno, PCR ateratzen bada eta negatiboa da, jende guztiak kendu aldu epi eta jarraitzen dugu, ba, normal, kendu ditugu betaurrekoak, txanoa eta dena. Baina, bueno, kontua da, itxaron alba du, zenbat itxaron alba du, adibidez. Apendizitis bat, bueno, azirako denboran, nada, dena ondo, es más. Ba hori, azkenean, gaur egun hiru PCR mota ditugu, azieran bakarrik zen bi ordu terrikoa. Orain dauka, bueno, gero erabiltzen zen 50 minutua, hori da normalean erabiltzen duguna kirofanora sartzeko. Eta azken hilabetean, horrela, hazi da, hilabatu da ospitalera, 20 minutuko PCR. Hori oso gutxi daude, orduan ezin ditugu erabili paziente guztietarako, orduan, bueno, baina orain tren hori daukagu, lehen, bazkenean paziente guztia ziren gutxienez, 50 minutu. Orduan, klaro, bat zan dudan bezala, benetazko larrialdia bada, ezin ezkoa da 50 minutu itxikea. Baina orain, ba ezakita bidez, hori politrema bat, batzu bat apuntzuta, horrelako zozer, ba, PCR ateratzen denetik, pazientea kirofanora ditzen denean, eta denazten denerako, ba, batzutan hori minutu pasatzen dira. Bueno, espero dugu, manen zaitzen dugu azu gutxiek izatea, baina horrelako gauzetan, bazkenean, 20 minututako PCR izatea ematen digu denbora, bai, dena mugitzen den bitartean, ba, gutxienez, kirofanora hilegatzea PCR-a gutxien, bueno, negatiboa edo positiboa, baina emaitza jakin da, orduan, antolatu gaitezke nahiko hobeago eta ez da beharrezkoa hori azaldu dana, azaldu dana. Kirofanoa sartzera epirekin eta geratzen zen. Hombro, orain momentuz, tarte haietan mugitzen gara, ez? 50 minutu, bai, itxaron alba du, edo, pixka itxaron alba du, ez da, apendizitis bat, besikula bat, azteso perianal bat, oplanko gauzak, eta 20 minutu benetaz, ba, larrialdi, benetazko larrialdi hau da. Eta orduan, bueno, zer gertatzen da kirofanoan PCR positiboa bada edo PCR ez ezaguna da. Ba, bueno, berez, esan duan bezala, COVID protokola erabiltzen dugu kirofanoan, zi. Lehenengo, ba, kirofanoa prestatzen da, kirofanoa, bueno, horren arrazio batzuk erakutsiko dizkizuet, baina, bueno, kirofanoa prestatzen da COVID-a operatzeko, deitzen da erizain bigarren taldea eta epi kirurgikoa sartzen dugu. Kirofanoarena eta epirena, NB-rena horren nazalduko, baina berez, erizain bigarren taldekoa da, gun normalean, bai Santiago maitxagon, bakarri da hori zain talde bat, kirofano bat erabiltzeko. Kontua da, kirofano bat erazazten garenean positibo batekin, kirofano da sartzen garen guztia, ezin gara kirofanotik atera, ebakuntza bukatu arte. Orduan, imaginau, kirofanoan gaudela apendizitis positibo batekin, eta bat batean cesaria bat dagoela, edo politrauma bat dagoela. Claro, etxean dauden erizain talde lokalizatua normalean 20-30 minutu behar ditu hospitalera llegatzeko, orduan ezin nioskoa da kasu batzuetan, orduan. Azkenean kirofanoan gaudenean
talde bat blokeatu bat da guenez, eta kanpoan ez dagoen ez inor, etortzen da etxeko lokalizatutako taldea presegoteko edo ospitalea, bale? Gure protokola zin da, azkenean, protokola egitzen du, talde guztia prestatuta behar dagoela EPI-arekin, NBA-arekin, jende guztia egon behar dela kirofanaren barruan pazientea ezkatu baino lehen, orduan, ziru jauek, anestesisteik, erizainek, kirofanon barruan egon behar gara, ezkatzen da pazientea, pazientea igotzen da zuzenetik, larrieldatatik edo plantatik kirofanora, oza, normalean egerditzen da pre-kirofanoan, prestatzen da pazientea, positiua gara, ez zuzenean kirofanora, eta den jende guztia egon behar da prestatuta eta barru. Orduan, nola egiten dugu kirofanoa? Bueno, hau da, COVID kirofanoa baten argazkia, berez ikusi alduzue tresna gehienak plastikoz estalita gaudela, tresna batzuak nahiko sensibleak dira, ezin dira normal garbitu, orduan plastikoz estaltzen dira gero hobeto garbitzeko, konduz iritzeko. Eta, bueno, normalean kirofanon gauza askoz gehiago daude, mai gehiago, aulkiak, gauza asko. Orduan, zer egiten da kirofano batean, COVID kirofano batean, dena ateratzen da, bakarrik geratzen da benetan beharrezko dena, respiradorea, mai bat, aspiradorek, eta, bueno, justo hori. Erabili behar diren tresna guztiak geratzen dira normalan kanpoan, edo batzuk barruan, baina dago taldeko bat kanpoan dago guztia zartzeko, eta bueno, gutxi gora berau da ikusten dena kirofanoan. Utsik eta plastikoz ez talita. Eta arrazki hau, nahiz eta pixka txarri ikusi, guztatu zidan ideia augustatzeko, zehazkenean da hau ikusten duguna. Ze pentsau betorrekin garela, eta bueno, hau da normal ikusten duguna. Dena lainoz beteta, eta bueno, horrela lan egitea zaila da leku guztietan, baina operatzea bero bai orduan pizkazkirizta batxutan. Azten gara erakuntza egiten betorrekin eta kendu behar dira ze dugu ondo ikusten, edo horrelako gozak egin behar dira. Baina bai horrelako da pizkat ikusten duguna. Eta hau da, benetan ebakuntza bat, hemen ikusten duzu talde guztia, dena plastikoz estalita, eta ziru jauek bi epirekin. Epirekin eta bata esterilarekin. Hau da, el panorama de kirofano COVID-ateko. Eta gero, bueno, gero erabili behar dugu epikirurgikoa, hau da, Espainiako ziru jauen elkartearen bideo bat, ez daki zerratik nintzen funtzioen hartzen. Bai, espera, baina, espera. Orduan, bueno, ez dugu azalduko berez zer den nola jartzen den epiz, uste momentu honetan jende guztia dakiela nola funtzionatzen den, baina gurea pixkat ez berdina da, utxienez kirofanoa. Garbitzen dugu normal bezala, jartzen dugu galtzak eta txanoa. Osea, hau da normal bezala ez. Gero, jartzen dugu guante pare bat, normalean esteril bezala, baina berdin dio, jartzen dugu luzeak izan behar direla. Eta jartzen dugu epia, epi normala, adibidez, plantan positibo bat ikusteko bezala, ez? Maskarilla ona, eta bat. Eta orain azten da, bueno, FPP2-aren goian jartzen dugu maskarilla kirurgiko bat. Berez, jarri behar da zinta bat, oto, sudurra estaltzeko eta, bueno, gutxien zaiatzeko betaurrekoak ez enpainatzeko. Betaurrekoak, azkenean, ba, bueno, bakuntzan batzutan odola aurpegira josten da, horik kontuan izateko. Eta orain azten gara, bigarren geruza jartzeko. Jarri behar dugu epiaren gainean beste geruza bat. Bigarren txanoa, bigarren betaurrekoak. Eta garbitzen dut, oza, normalean garbitzen ditugu eskuak, biluzik, ez ere zer gabe. Orduan, orain egiten dena da, lehenengo guantea garbitu, eta horrekin gainean jartzea bata kirurgiko,
osea, garbiak izango bagino zala, eta gero beste guante pare bat. Orduan berez, ebakuntzan gaudenean, eramaten ditugu bi geruza. Beti, beko epia, gero, bata kirurgiko normala eta bi guante. Orduan, berez ez da oso ezberdina, baina bai, bizkat aurkezteko nola kirofanoan gaudenean, nahiko deserrezoa denez, azkenean, bai, betaurrekoekin, bi guantekin, ozan, azkenean, zuekin abertzen dena ez da berdina, ozan, nahikoa da, baina bi guante izatea batzutan deserrezoa da, eta, horretan, bizkat listo. Kentzeko, honetan ez dago ezberdintasun handirik, ez dago ezberdintasun handirik, igual, azkenean, pi normal batekin egiten dena, bikoitza egin behar da, geruzak, bi daudenez, bi alditan kendu behar dira, baina, honetan ez dago ezberdintasun handirik, beti dira, kentzen dugun gauza bakoitzekin ez boa garbitu, eta listo baina, tampoko ez nahi. Kanpokoak kendu, garbitu, eta gero barrukoak kendu, azkenean, hanekin ez dago handirik. Honetan, bai egia kontuan izan behar dugu, kontuz izan behar garela, ze azkenean, kanpoko geruza batez ere, normalen geratzen da odolez beteta, edo, bueno, ez dut zikina adibidez eta kik, igual larri aldeetan normalean kanpoko ez dago berez zikinduta, oza, bai kontaminatuta, baina zikinduta, baina guk normalean kirofanon kanpoko geruzak beti dago zikinduta, edo, bueno, utxien zizkat, orduan zentu horretan bai pixkat kontu zibili behar dugu, baina azkenean ez dago aldaketa nabarmenik pribatetik bestera. Azkaria kendu, baina txinaz. Honetan, dut uste interesgarria den, baina azkenean da dira, azkenean bitan egin behar dugula dena. Eta listo. Eta... Ezkerrik asko, izan da dena.